Bueno, bitu, Bixentin aite egon zan Ameriketan pastore. Bai. Egon zan 7 urte. Da handik etorri dirutxuekaz eta eskondu zen lenguzinegaz. Pastore idagun Ameriketan, 7 urte. Ez zetuen bere lenguzine Maria, izen zala galanta, eta ba, beragaz eskondu zen. Ezea, Galdakoko udaletzea hartu horien errentan, ba, eskondu inzien. Eta eskondu zien tabernara, horra, herriko tabernara, udaletzea izen zen. Eta udaletzea izen zen kuartu txubet, zerien behar gehiago. Baina handia izen zen alezetzea, ostatariek euk izaitu zien. Eta orduen, herriko jendea joan zanara biziten eurekaz, urteatan. Izen zen Isabel Elorza Andereñoa, Ezekiel Etxebarria, Anastasio Etxezarraga, Valerian Urrutiko Etxea, San Nikolas sekretarioa izen zen ayuntamentuen. Atal Rubioa txoferra. Baina kotxea eukioen, da orduen gitzik eukite horien, eta eratotzen Bixentiri Teorriri urte guztietan Bilbora barraketara, egun baten. Rekoa, irailan 10rekoa, da urte 26. Bertan, eta titiriteruek eta etorten zien. Da, bueno, ba, dana ikuste horien, eskolara be bertan. Da, bueno, ba, holan bizi zien hor, gerrea hasi arte. Gerrea hasi zanien horripe bomba botaten hasi zien Galdakon, bildurregaz eskapa. Eta ia horien joan zien, Ortuella, Somorrostrora. Eta Somorrostran egon zien nahi denpora. Somorrostrotik ja paseu zanien neurrera, ba, buelta egin eurien detorzien etxera. Etxera etorzien bai etxerik ez. Tope eurien soldeu ez beterik. Eta ba, traste guztiek alaire, dana txarto. Frankon soldeuek, klaro, ari jartute geuki eurien Galdako. Zer eurien, ba, koltsoiak eta hartu eta frontoira. Da frontoian geratu ziren, da urrengo gunien, Mari Patxierrero, joan da zautzen, zuek hemen ezari egongo nire txera. Da baserrire eroan zaitu zen. Da, han, dana batera, bere numeak, da, bikandinak eta dana batera. Orduen izen zin bost, bai, bost mutil, dana mutilek, da mataite 7. Aita Fidel, dama Maria, da mutilek izen zien, ba, Fidel, Agustin, Juantxu, Bixente, da Jesutxu. Eta Mari oso nahi zen zen, eta jente herrikoa, jente majoa, eta, bueno, ba, posik. Da gero, klaro, ba, egune joan egunek etorri, ba, klaro, jente asko egon ziren batera, eta beste pixu betopetan hasi ziren, eta Hilario Maguregik emotzien urretan pixu bet. Eta ara joan zen gero biziten. Baina, guretzat horrik Mari Patxerrerunak izen dire beti etzeko. Ze milagro besta, egon lan lagundu ezkero. Urte askotan ezotxin itxi minten tabernarik. Eta aitite Bixenti naite Fidel, joan zan beharreiten narkotxara. Da, amak esateuen, otxaratxuek azetxetik urtetan ikusi guen inberen negarrak. Bixi beharrekoan lasai udaletzean, eta ja eskeuki horien bizimodu egin de, eta ez ebes. Etorzien beste agintari batzuk bai egun doztotxien monezer, doztotxien ezer. Azizke, segidu, badakizu, ez da? Ba, holandiz munduek.